Gaur abiatzen dugu Bilbo hiria irratian eta Uriolan hauteskundeen jarraipena. Aipatu bezala, lau hautagai izango ditugu gurean. Lehenengo eta behin, Nora Bete, Bilboko PSeko zerrendaburua dugu gurean, hiri berdinzaleago, modernoagoa, bizikalitate ona eskaintzen duena, jasangarriagoa, eta dinamikoagoa nahi du Nora Betek. 1985 jaiotakoa da, bilbotarra da, mugikortasuneko eta iraunkortasuneko zinegotzia izan da, aurretik ere bestelako lanak eta ardurak izan ditu Bilboko udalean. Eguerdion? Eguerdion. Bueno, Nora, nola doa kanpaina? Ilusioz. Gogorra da, ordu gehiegi ematen ditugu, baina nik posposik eramaten ari naiz. Aurkezten dituzuen ildo nagusien inguruan berba egin aurretik, bukatu berri den legealdiaren balorazioare eskatuko dizugu. Izan ere ez dira ohiko 4 urte izan, ze balorazio egiten duzu PSetik? 4 urte zailak izan dira, zuk aipatu duzun moduan, eta erabaki zailak hartu behar izan ditugu, ez? Baina orokorrean ikuste dut Bilbok aurrera egin duela, baina ezin gara konformatu. Eta horregatik, aurrerago joan behar dugu. Gauza asko geratu dira egin gabe? Ez dut uste. Azkenean, bi alderdi ezberdinak gara, elkarrekin gobernatu dugu, eta guk, plan estrategiko bat izan ditugu, hori ez, lehentasunak jarrita, eta orokorrean dena egin dugu, eta, Bilbok esango nuke hobeto dagoela orain. Udal gobernuan egon zarete, aipatu dugun bezala, EAJarekin batera. Aukera ikusten duzue errepikatzeko eta paktua berresteko? Edo goizegi da? Goizegi da, eta nik espero dut alkatea izatea. Baina, egia da 28an, Bilbotarrok boskatuko dugu, eta, egun horretatik aurrera erabakiko dugu nola kudeatu hiria, ez? Eta azkenean, gure helburua beti izango da zertarako, eta ez norekin, ez? Orduan, gure asmoa alkate sozialista izatea da, eta, horretarako jarraituko dugu lanean. Labur bada ere, zeintzuk litzateke PSeren urrengo 4 urteetarako lanildo nagusiak? Nik esango nuke gure erronka nagusiak izango dira klima aldaketa, erronka demografikoa, eta jasangarritasuna, ez? Azkenean, hobeto bizitzeko, behar dugu hobeto zaindu, hobeto hasi eta hobeto bizi. Hau da gure hildo estrategikoa. Gai batzuk ere mahai gainean jarriko ditugu, esaterako etxe bizitza, ez? Etxe bizitzaren auzitik abiatuko gara, ez? Izan ere askoren kezka bai da, alokairuen prezioak altuak dira, Eusko Jaurlaritzaren arabera 700 eurokoa da media, baina errealitatea da Bilbon, esango genuke garestiagoa dela, ez? Partidu Sozialistak Espainiako etxe bizitza legea Bilbon aplikatzeko asmoa duela adierazi du. Horrek zer ekarriko luke? Sozialistok oso argi daukagu etxe bizitza arazo bat dela pertsona askorentzat eta batez ere gazte askorentzat, ez? Eta horregatik 2015ean oposiziotik Euskadiko legea bultzatu genuen, eta orain Espainiako legea martxan jarriko dugu, ez? Eta guretzat oso importantea da nolabaiteko paraguas izatea, etxe bizitzaren eskubidea bermatzeko. Hori da asmoa. Eta Bilbon, adibidez, 8 urte daramagu etxe bizitza arloan, eta oso argi daukagu etxe bizitzaren eskubidea bermatu behar dugula, eta horretarako viviendas municipales udal erakundea daukagu, 4.000 bat etxe bizitza ditugu alokairuan, baina gehiago nahi ditugu. Zuen bidea izango litzateke etxe bizitza kopuru hori handitzea, udal etxe bizitza kopuru handitzea, ez? 4.000 daudela esan duzu, baina hori handitzeko nola egingo zenuketen? Bilbon badaukagu oportunitate gune batzuk, ez? Berriak izango direnak, Abando, Olabeaga, Zorrotzaurre, eta han etxe bizitza publiko gehiago behar ditugu, eta alokairuan behar ditugu. Viviendas municipaleseko parkea handitzeko. Eta hau da proposatzen duguna, ez? Alokairuan izateko,
etxe bizitza gehiago. Eta beste arazo bat daukagu hirian, etxe bizitza utzik daude, 2000 bat orokorrean, eta merkatura atera behar ditugu. Azkenean gazteok badaukagu arazo hau, zaila da emantzipazioaren prozesua, eta bermatu behar dugu, eta horretarako etxe bizitza gehiago behar ditugu. Beraz, etxe bizitza usian, udal etxe bizitza kopuru handitzea, eta bestetik utzik dauden horiek berriro merkaturatzea, horretarako zein neurri hartuko zenituzten? Bulego herri bat martxan jarri dugu alde zaharrean, eta da informazioa emateko, azkenean pertsona batzuek badaukate etxe bizitza utz bat, eta ez dakite nola egin o zer egin aldiren, ez? Eta horregatik guk lagundu behar diogu, eta neurriak, eta segurtasuna bermatu behar digu. Kasu askotan ez dira ausartzen, ez? Eta importantea da gaia mailan jartzea, eta gero eta etxe bizitza gehiago pertsonentzat bideratzea. Badaukagu beste proiektu batzuk interesgarriak gazteentzat, eta batzuk dira alojamientos dotacionales, ez? Amezolan egin dira, Arangoitin, eta dira, etxe txiki batzuk, epe laburra, 3-5 urteerako, eta azkenean lehenengo etxe bizitza izango dira, ez? Pertsona askorentzat. Udal parkean ditugun etxeetan, iaia erdia, 35 urtetik berakoak dira. Orduan, lehenengo etxe bizitza izango da, gazte askorentzat, eta importantea da gauzak erraztea. Eusko Jaurlaritzatik ere diru laguntzak ematen dira, arazo hau, edo arazo honetan laguntzeko, eta alokairu merkeagoak izateko, ez? Eta importantena da, arazo baldin bada, guk konponbideak bilatu behar ditugu. Beraz, gazteen emantzipazioa bultzatzeko proposatzen dituzuen politikak dira horrelako etxe bizitza habitazionalak edo aipatu dituzuna, ez? Lehenengo etxe bizitza izan daiteken horietakoak bultzatzea. Bai, esperientzia berriak behar ditugu. Familiaren ereduak aldatzen dira, pertsona bakarrak ere badaude, orduan beste formula batzuk behar ditugu, eta etxe bizitza kolaboratiboak edo intergenerazionalak ere eskaini behar ditugu, ez? Azkenean, erronkak ezberdinak dira eta erantzunak ezberdinak izan behar dira ere. Mugikortasuna beste gai garrantzitsu bat ere izan daiteke, mugikortasun sailan izan zara orain arte, Bilbok oraindik badu zer egin, ez? Izan ere aurten 50.000 biztanletik gorako herriguneetan emisio gutxiko eremuak ezartzeko Europako batasunak onartu du araudia, eta martxan jarri behar da, ez? Bilbok noiz jarriko du hori martxan, nola dago hori? Hasteko esango nuke mugikortasuna izan dela iraultza gure hirian, ez? Eta ikuspuntua aldatu dugu. Lehen zirkulazioa deitzen zen, eta sozialistok heldu ginenean, gogo eta egin genuen, eta esan genuen, eske agian osasuna eta mugikortasuna lotu behar dugu, ez? Eta bizitzaren kalitatea hobetzeko mugikortasun politikak sustatu behar ditugu, ez? Eta oso lotura estua izan dugu, eta jasangarritasunari buruz ari gara, ez? Eta zuk aipatu duzun moduan, emisio basuzkoen guneak zabalduko dira, hainbat hiritan, baita Bilbon ere. Eta helburua da airearen kalitatea hobetzea. Hori da importantena, beraz, osasunaren inpaktua. Eta hori egiteko da, proiektu bat, baina mugikortasunean egin dugun hainbat proiektu. Oinezkoentzako guneak zabaltzea, garraio publikoa jasangarriagoa sustatzea, bizikletari bultzada ematea. Orduan, nik uste dut gure ikuspuntua beti izan da jasangarritasunarena, eta horrekin jarraituko dugu, espero dut. Hala ere, Bilbo asko eraldatu bada, kotxearen erabilpena dagokionez oraindik ere handia da. Ez? Horri ere, neurriak jarriko diozue, proposamenek badago, kotxearen presentzia gure kaleetatik murrizteko?
nik beti esaten dut, enagoela kotxen kontra. Ni nago erabiltzaileen erabilera arrazionalaren alde, ez? Eta kotxeak beharrezkoak dira, kasu batzutan, baina hirian zehar, badaukagu garraio publikoa, bizikletak, oinezkoentzako ibilbideak, orduan, egia da datuen arabera Bilbon ez gara hain kotxesaleak, ez? Bakarrik uneko 11 erabiltzen du eguneroko bizitzan. Baina, hiri guztietan, berreskuratu behar dugu lekua pertsonentzat, ez? Eta orokorrean, kotxeak izan dira hiriko erregeak urte desentean. Eta badakigu espazio publikoa batez ere kotxei zuzenduta dagoela. Eta hori pizkanaka aldatuz joan behar da, ez? Beraz, peatonalizazioetan ere pentsatzen duzue? Noski. Pertsonentzako lekua berreskuratu behar dugu, eta hirian bertan, hirian erdigunean, baina beste auzoetan ere, eta beharrezkoa da pertsonentzako lekuak berreskuratzea, baina ez bakarrik ibiltzeko, baizik eta kalean egoteko, umeak jolasteko, kirola egiteko, azkenean gure kaleak izan behar dira, elkarbizitzerako espazioak, ez? Eta hau da gure eredua, bai. Mugikortasuna eta irisgarritasunaren inguruan, auzo batzuk ere badituzte arazoak, ez? Ez daukatela behar edo nahiko luketen maiztasuna, autobusak edo dan alakoa. Zein da zuen proposamena ere auzo garai horientzat? Gogo eta sakona egin behar dugu, eta egia da Bilbobuseko zerbitzua oso ona dela, hala esaten dutelako bilbotarrek, baina hobetu behar dugu. Eta hiria aldatzen doaz, eta guk beste modu batean kudeatu behar dugu, ez? Bai autobusak, bai beste garraioak, eta adibidez igogailuak jarri ditugu hainbat lekutan, ez? 74 ditugu orain hirian, eta, dena ondo kudeatu behar dugu efizienteagoa izateko, ez? Garraio publiko efizienteagoa izateko. Eta orduan, nik espero dut mugikortasun plan estrategikoan egin dugun moduan, alderdi guztiak konsenso bat egiteko, eta denon artean ondo moldatzeko eta ondo diseinatzeko, ez? Hala ere, bizikletak aipatu dituzu, baina badira, hiritar batzuk ez daudela konforme, euneko unean, esaterako bihar bertan astea azkenez, biziz-bizi elkarteak, San Inazioko ikastetxeko gurasoak, Bilboko auzo elkarteen federazioarekin batera, geri zubiaren eta lorrietako artean bizikleta, ez duelako jarraitzen errekaren bidea, ez, eta, protesta egingo dute, ez? Zer gertatzen da satitxo horrekin, bidegorri horrekin? Bilbon, orain dela urte batzuk, bizikletak ez ziren existitzen, testimonialak dira, ez? Eta orain, asko gara eguneroko bizitzan erabiltzen dugunok. Eta egia da, hiria hobeto antolatu behar dugu, eta bizikletak ibiltzen ditugunontzat, bideak erraztu, ez? Egin behar dugu. Eta egia da, badakigu, el kanal gunean, oinezkoentzako oso gune polita dela, baina arazo sortu dela bizikletaekin, ez? Eta ezin dira ibili hortik, ez? Naiz eta eurek esaten dute guztientzako dagoen lekua. Baina, esklusiba moduan esango dut, baina aztertzen ari gara, nola konpondu egoera hau. Azkenean, ezin dugu trabak jarri bizikletarentzat. Azkenean, guk sustatu nahi badugu, gauzak hobetu behar dugu, eta momentu honetan aztertzen ari gara, eta espero dut proiektu on bat ateratzea, eta noski biziz-bizirekin begiratuko dugu haien ikuspuntua ere izateko. Eta zein da zuen jarrera esaterako Errekalde bezalako auzokideek eskatzen ari diren metroaren 4. lineari dagokionez?
sozialistok beti izan gara laugarren linearen alde, hasieratik, eta hala jarraituko dugu, eta importantena dena auzokidek entzun behar ditugu. Importantea da, haien ikuspuntua, eta haiek eskatzen duten ibilbidea errespetatzea. Turismoa ere bada gurean beste kezka nagusi bat, eta kezkaz begiratzen dute auzo batzuetatik hain zuzen ere. Aipatu duzue turismo jasangarria izan behar duela Bilbok, zeintzuk dira zuen proposamenak gai honekin? Neurria gehiago behar dira turismoari, ez dakit, turismo hori jasangarria izan daiten? Turismo oso positiboa dela esango nuke. Bilbo mapan kokatzen duelako eta diru iturri delako, ez? Azkenean turistek gure dendetan kontsumitzen dute, gure jatetxetan jaten dute, eta importantea da, hiri oso polita daukagu eta azkenean interesa sortzen du, ez? Baina aktibitate turistikoa neurtu behar da, eta importantea da arautzea. Guk beti defendatzen dugu da turismo jasangarriagoa, ez? Eta elkarbizitza, bilbotarren eta turisten arteko elkarbizitza sustatu behar da. Eta turismo ez da arazoa izan behar da. Ez da arazoa izan behar. Baina, kontzienteak zareta auzo batzuetan, elkarbizitza hori, momentu batean izan daitekela, konfliktiboa, ez? Arazoak sortu daitezkeela, ez? Ez ginateke izango lehenengo hiria. Ez. Baina, nik ez dut uste Bilbon arazoa denik. Baina arautu behar dugu, arazoa ez bihurtzeko. Momentos nik esango nuke jasangarria dela, baina argi izan behar gara eta hori, neurtu behar dugu, arazoa ez bihurtzeko. Hauteskunde kanpainan politikari guztiak esango nuke asko mugitzen zarete, ez? Orokorrean asko mugitzen gara urtean zehar ere, ez? Ara eta ona biltzen zarete eta asko ikusten zaituztegu auzoetan. Asko hitz egiten da, badaela bi abiadurako Bilbo. Bilbo erdigunea, hemen gauden erdigune hau, eta auzoetakoa. Horrela ikusten duzu sozialistak, bi Bilbo eta bi abiadura daudela? Ni auzo batean bizi naiz eta ondo ezagutzen dut auzoko bizitza, ez? Eta ez bakarrik kanpainan. Urtean zehar nik nire auzoan egiten dut hainbat gauza eta ezagutzen ditut nire auzokideen kezkak. Eta egia da auzoek aurrera egin dutela, baina egia da beste auzo batzutan, bultzada gehiago behar dugula, ez? Irisgarritasuna bermatu dugu hainbat lekutan. Baina, egia da, badaudela gune batzuk erremar sarrikuen adibidez, ez? Irisgarritasuna zaila dela, eta, han egon behar gara. Eta horretarako guk sozialistok auzo plana aurkeztu dugu, ez? 100 neurrirekin, eta dira, 100 neurriak txikiak, hala handiak, baina dira erantzunak. Erantzunak proposatu dizkiguten kezkei, erantzuna emateko. Eta guk badakigu, kasu batzutan adibidez, garbiketaren zerbitzua ezberdina dela, eta hori ezin dugu onartu. Bilbon hiri bat da, eta auzoz egindako hiria. Hiritar guztiek eta auzokide guztiek eskubide berdinak dituzte. Eskubide berdinak ditugu, eta horregatik guk beti defendatuko dugu hiri bakarra dela, eta denok eskubideak izan behar ditugu, justu berdinak. Auzoetatik ibili zaretela, zein kezkarekin geratzen zarete, zen eskatu dizuete batez ere auzokide horiek? Orokorrean, segurtasuna izan da gai oso asko erabili dutela, segurtasun gaia, eta irisgarritasuna ere.
auzokidei kezkatzen dizkieten gaiak dira eta guk erantzunak eman behar ditugu. Kanpaina honetan hautagai bat baino gehiago hitz egin du, hain zuzen ere, segurtasunaz, eta polizia ereduaren inguruan. Izan ere, auzian dago, ez, kanpainan baizik eta agian igual aurretik datorren gai bat delako, ez? Gai honen inguruan sozialistak ze iritzi edo ze proposamen egiten duzue? Segurtasun pertzepzioa kalean dago, eta nik nahiago nuke nire auzokideek lasaiago ibiltzeko edo lasaiago sentitzeko, ez? Eta horregatik, lan egin behar dugu, haien kezka, lasaitzeko edo. Eta gure eredua beti izango da gertuko poliziarena. Polizia erreferente izan behar da, auzo guztietan, jendea ezagutu behar ditu, bai dendariek ezagutu, eta kezkak, jakin behar du, ez? Jakin behar du, Eta importantea da baita ere, delitoak, edo, gertatzen diren gauzak prebenitzea. Azkenean hori da gure eredua, eta horretarako, importantea da, polizia kalean ikustea, baina poliziarekin ere segurtasun eredua biltzea. Dialogoa behar da. 4 urte hauetan, haien kezkak ikusi ditugu, eta importantea da, talante gehiago erabiltzea eta dialogoa. Euskara ere bada guretzako kezka nagusietako bat, Bilbo Hiria Irratia eta Uriolarentzat, noski, Bilbo aspaldini danik, Euskal Herriko gune urbano jendetsuena izanik, bertari egizten dira eta bertan finkatzen alde guztietako euskaldunak, ez? Batetik eta bestetik. Gero eta goiago dira, euskara lehen hizkuntza ez izan arren, eskolan ikasten dutena eta bereganatzen dutena, haur eta gazteak, baina gero euskaraz normaltasunez bizitzeko batra bat arazo handiak ditugu. Zein da udaletik zuen proposamena hurrengo 4 urteetarako horri buelta emateko? Nik nire eredua erabiliko dut. Euskaldun berria naiz, hemengo euskaltegian ibili naiz hainbat urtez, eta niretzat oso esperientzia interesgarria izan da, oso polita eta oso aberasgarria, ez? Eta nik gomendatuko nuke hori, ez? Euskalduntze prozesu hau egitea. Eta egia da nire ama hizkuntza ez dela, baina nik gero eta gehiago entzuten dut Bilbon euskara, ez? Umeekin, parketan, eta gero eta gehiago kaleetan ere. Eta esango nuke udalatik euskaraz bizitzeko edo normalizazioa egiteko hainbat ekintza egiten direla. Eta pizkanaka gure kaleetan, ez? Euskara gehiago ditugula. Orduan, hau da bidea eta horrekin jarraitu behar dugu. Eta baduzue Bilboko gizarteragile euskaldunekin, euskaltzaleekin harremanak, euskara elkarteak, euskaltegiak, elkarlanean aritzeko proposamenak? Bai, euskara batzordea daukagu udalean, eta hainbat alderdi, hainbat euskaltegi eragile parte hartzen dute eta guretzat eztabaidatzeko gunea da, ez? Elkarrizketa bukatzeko, baditu galdera batzuk, helaraz egin dizkiguten, elkarte eta hiritarrenak. Sorpresak. Bai. Batzuen inguruan ja dagoeneko egin duzu berda, Beraz, jarriko dizkizut, bideoan ditugu grabatuak, eta audioan ere entzungo ditugu. Ezek izan dira, elkarrizketa bukatzeko ekarri ditugun, 3 elkarte eta auzokide bat. Aipatu bezala, gaur abiatuen dugu hauteskunde kanpainaren jarraipena, gaurkoan, norabete, Bilboko PSeko zerrenda burua izan dugu. Datozen egunetan, beste hurrengo hautagaiak izango dira gurean, animo geratzen denarekin, oraindik 28 urrun geratzen dago eta ez. Baina, lana baduzue aurretik, eta eskerrik asko gurean egon izanagaitik. Eskerrik asko zuei gonbidatzagatik, eta, espero dugu hurrengora arte, ez? Hori da. Amaia, aterako diozu berari argazkiak? Bai, argazki. Bale, edertu. Hemen geratuko naiz, edo... Bai, nahi duzu bezala.
Bai. Con el cristal no se acaba bien.